urrengo urteko aurrekontuak diseinatzen hasi gara Gipuzkoako Foru Aldundian, eta hortarako behar beharrezkoa da Gipuzkoako elkarte desberdinekin topaketetan beraien iritziak, ekarpenak jaso eta kontuan izan urrengo urteko aurrekontuak garatzerakoan. Eta berdin egiten ari gara, ba, herri txiki, ertain eta handiekin, ezta? Ari gara karpa batzuk herri jartzen eta hor, ba, esan bezala, herritarren iritziak eta ekarpenak jasotzen ari gara. Ja dagoeneko 4.000 bat jaso izan ditugu eta gaurko honetan batorri gea irurako biztanleekin hitz egitera eta berain ekarpenak ere jasotzera. Herri bakoitza mundua da eta herri bakoitzan arazo edo eskaera desberdinak daude, ezta. Nik esango nuke batu bi bat daudela herri guztietan agertzen dena. Alde batetik ekonomia, ekonomiaren sustapena eta langabeziari aurre egiteko ekimenak eta ekintzak eskatzen digute. Bestaldetik edo horrekin lotuta baita, ba, nola ez, lanpostuak sortzea, ezta? Enpresen ondoan egotea eta enpresei laguntzea lanpostu berriak sortzeko. Eta bestaldetik giza baliabideak edo gizarte politikak. Eta gizarte politikaren inguruan eskatzen dutena da indartzea. Daukagun sistema mantentzea, inongo rekorterik ez dezagun burutu, eta horren inguruan ere nik esango nuke bi kezka horiek edozein herritan dauzkagula. Hasiko naiz eskerrak ematen, pues Foru Aldunditikan Imanolasa hemengo, osea, etorri izana eta hirurekin goatu izana. Asko eskertzen diot, hola herritarrak aukera izango dute bere ekarpenak egiteko. Beti ere aukera izaten degunen herriko, ez dakit, bakezkak eta ideak ematen dizkiet, eta bueno, elkarlanen baten egiten bagaude elkarlanean, eta harremana handia daukagu Foru Aldundiekin.